Bide erantzat, duratua sortzea Euskarri ezberdinak, batik, turismo gure hor dagoela, eta bat dugu eskabe Euskarriak, baina uste dugu, ba, horako motatako zerbitzuak eta sortuta, ba, indartuko gara bai turismo bulegoa, eta baita, ba, bertan dauden, ba, zerbitzu eta aktibidades, ber. Hemen aipatu duten gongo, berari, ba, gestio publiko kooperatibo komunitarioa, hori eusik, ba, Euskal Herrian eta Estatu maila, ba, oso leku itxitak ematen dan adibide bada, eta hemen esperientzia bat, ba, Euskal Herrian. Ba, gentik, betzenan, pues, biar komunitazio bat, amikazun, esango ditzake, ba, erreko ditzen bat esango ditzake, ba, pintxak eta lanak eta, bueno, ja, pixkatan ematen bezena, pero ipine dik ez guan ez dut esan batzu eta zentxet. Eko, ba, gauze, lanak guari, eta, hortaz aparte, esango ditzake, etorten anketi oso lanak, bueno, que aukeri, bertan, faltzeko, eta faltzeko, baina, bezero mori,